aurten ba mezu ezberdina ditugu alde batetik ba justizia patriarkala behar dugula indarkeria matxistaren aurka eta horretarako egin ditugu jardunaldiak aurten antolatu ditugun ba sakontzen joateko zer izango zen justizia feminista hori eta nola irudikatu. Ba, argi duguna dala bia penala, bide penala ez dela egokiena makumengan gauza askorengatik. Alde batetik, ba, ez duela, ez dela aitortzen ba, egindako kaltea eta ez da ere ez dago erreparazioa. Eta lortzen den bakarra dela bide zaila eta korapiatzua pasatu eta gero, da ba, gehienez ikustea erasotzaia gartzelan. Baina hori ez da ez du azetzen, ez ditu azetzen emakumeak. Eta pentsatzen dugula beharrezkoa dela operadore juridiko guztiak prestakuntza feminista izatea gutxienez bide hori ba, hartzen dutena ba, berme minimo bat izateko. Beste aldetik, ba, baita ere, interpelatu nahi ditugu gizonezkoa. Foko beraiengan jarri eta eskatu amaitzeko ba, indarkeriarekin eta ez dugu esaten denak erasotzaia direnak. Baina konplizitatea oso arriskutsua da. Eta eskatzen duguna ikusten dutenak eraso minimo bat, nahiz eta intensitate bajukoa, ba, zaiatu ez izaten bere inguruan. Eta instituzioei interpelatu nahi dugun, baliabide nahikoriak, nahikorik izateko, nahikoa dela, ba, lazo moreak eta ba, deklarazio instituzionalak behar ditugula, baliabide nahikorik emakumeak bere bizitzekin aurre jarraitzeko. Ante el aumento de discursos que niegan la existencia de una cultura patriarcal que nos condena a vidas sometidas a múltiples violencias, el movimiento feminista seguirá organizándose y tomando las calles. ¡Gora!